Kaixo eta ongi etorriak magazinera, bertzegun batez hemen gaude, gaur asteazkena da azaroak. Bi zehazki eta bi elkarrizketa izanen ditugu gaurkoan. Lehenik eta behin Alaitz Aizpuru, Elkarreko editorearekin egonen gara, Geruzak proiektua sustatu dutelako jakinekin batera, zehazki gaztei ahotsa emateko ikusentzunezko ezberdinak egin dituzte, oso txukunak teknikoki, hezkuntzan erabil daitekeenak, gazten artean orokorrean eztabaida, pentsamendu kritikoa sustatzeko ikusiko duzue proiektu berezia eta interesgarria, eta bigarren elkarrizketan berriz, Irati Bañuelos, Nafarroko Elako eraikuntza eta industria arduradunarekin egonen gara metalgintzan, hitzarmenarekin ari dire hor borrokan, eta komisionesek eta UGTek aurre proiektu bat sinatu dute, eta aurre akordio bat, eta Elak berriz errandu ez dagoela ados aurre proiektu horrekin ikusiko dugu zergatik. Baina hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Azaroak 2 zen 1888an, Estatu Batuetan gasolinazko autoen lehen lasterketak egin zuten. Lehen sariaren irabazia $2.000 estatu batuar izan zen. Eta 1917an, Balfour adierazpenaren bidez, Inperio Britainiarrak juduei Palestinan beraien estatu propioa osatzeko eskubidea aitortu zien. Klausula bat txertatu zuten bertan, ez dela judu ez ziren komunitatekoak kaltetuko zituen ezer egingo. 1978an berriz, Pier Paolo Pasolini, idazle eta zinema zuzendari italiarra hil zuten. Eta 1988an, Estatu Batuetako Iridium telekomunikazio enpresak satelite bidezko lehen telefonia zerbitzua atera zuen merkatura, munduko lehena izan zen. Aste honetako agenda kulturala ikus dezagun. Gaur antzerki aroa trapu zikinak antzerkia egonen da 7:00. Bihar hortzegunean berriz ipuinen lapikoa ipuin kontaketa izanen dugu Izaskun Mujikaren eskutik Laban 6:30. Hortziralean berriz Amaiur ipuin kontaketa musikatua Amaia Lizagoien, Irati Celestino eta Leire Celestinoren eskutik, arratsaldeko 8:30 Laban. Baitere, Ezurrentzako Kaiolak Amaiurtik konstelazioak olerki eta musika errezitaldia Labagunean 7:30. Larun batean ere, agenda beteta Labagunean batez ere, Kiratsa 2022 Etxepare sariaren inguruko hitzaldia Eider Perez eta Iban Ilarramendi ilustratzaileen partetik, Laban 11:00 aurrera. Irakurzaletasuna sustatzeko proposamenak ikastaroa Labagunean 12:30 aurrera. Zorte txarreko 8ak ipuin kontaketa Maite Frankoren eskutik Laban 6:00. Eta larun batarekin akitzeko gauero esnatzen delako ipuin kontaketa Labagunean 7:30. Eta igandean berriz, ikusi-makusi ipuin kontaketa Laban 11:00. Baitere, Kubik antzerkia Uharteko Kulturretxean 8:00. Eta Kaskarota antzerkia Antsoaingo antzokian 6:00. Bukatzeko, 6:00 ere bai, Historiko nago ipuin kontaketa Berrio Beitin. Ea zer dagoen gaurko egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen azalean, Ezkabako gotorlekoa birmoldatu egingo da memoria gune bat hartzeko. Foru gobernuak eta gobernu zentralak lantalde bat osatu dute. Bi administrazioek esparruaren titulartasuna eta erreformaren finantzaketa finkatu behar dituzte. Gotorlekoa egokitzeko aurrekontua 35 milioi eurokoa izan daiteke soilik. Argazki batean zenbait pertsona, panteoi baten aurrean eta lerroburuan, hilerriko bisita ere garestitu eginda. Jende asko dago eta loreen prezioa 10% eta 15% artean igo da. Berri gehiagotan, Triodos Banki bigarren zigorra ezarri diote Nafarroko epaitegietan. Netanyahu ultraeskuinaren laguntzarekin gobernatu ahal izango du Israelen. Eta azkenik, bankuek 22.400 milioi lortu dituzte interes margina eta komisioengatik. Diario de Navarran berriz, industria sektore eolikoak ez du bere krisia geldiarazten, naiz eta proiektuek aurrera egin duten. Fabrikatzaileek galerak metatzen dituzte lehen gaien inflazioagatik. Nafarroan 12 parke baimendu daude eta 24 izapidetzen ari dira. Argazkian mediku talde bat eta lerroburuan, minbizia bizi kalitate handiagoarekin. Nafarroako Unibertsitate Ospitalea
pautatutako ariketak adineko pazienteengan duen eragina aztertzen ari da. Berri gehiagotan, Bolsonarok konstituzioa beteko duela dio. Eta gara egunkariko lerroburu nagusian, Bolsonarok ez du onartzen Lula da Silvaren aurka galdu izana. Brasilgo presidente ohiak 2 eguneko isilunea utzi du, baina ez du hauteskundeen emaitza aipatu eta konstituzioa beteko duela esan besterik ez du egin. Argazkian zenbait jendek esi batzuk entzen ditu eta izenburuan Santiago Zubiko esi arrazisten aurka oldartu dira, Hendaia eta Irun lotzen dituen zubian. Berri gehiagotan, Noam Chomskyren hitzak ez du dikotomia onartzen, ez da erreforma edo iraultza, biak dira, esan du. Baita ere, Mikel San Argimiro berriro espetxeratu dute, 3. gradua baliogabetu ondoren. Eta azkenik, orkatzaren eta basurdearen populazioen gorakada handia Nafarroan. Berria egunkarian berriz lerroburu nagusian, 6 euskal preso espetxera itzuli dira aurten gradu aurrerakoiak ukituta. Mikel San Argimiroren 3. graduari jarritako helegitea onartu du Auzitegi Nazionalak eta kartzelera itzuli dute. Beste 8 presoren gradu aldaketen aurkako helegiteak ebazteko zain daude. Argazkian kamioian dana bat ageri dira eta izenburuan blokeoak Brasilen. Bolsonaroren aldeko garraiolariaren bideak itxi dituzte eta lehendakari ohiak babestu ditu. Konstituzioa beteko duela agindu du hala ere. Berri gehiagotan, Europar Batasunak hainbaitzea ardu deforestazioa gauzatzen duten gaiak inportatzea gelari nahi duen araudia. Argazki txiki batean, Aiora Zabala ageri da eta izenburuan bere hitzak, mezuak oso ezkorrak badira, izozturik gelditu daitezke. Eta azkenik, argazki batean erle bat eta izenburuan, erleak, erioan argi emaile. Euskal Herria irratian, Iruñeko udalak ez ditu Arrosadiako eraikinak eraitsiko. Auzotarren kexak entzun eta auzoko hiri jardunetarako plan berezia aldatuko du Navarra-Sumaren udal gobernuak. Baita ere, Labriteko zaldaina urtea amaitu aurretik zabalduko dutela hitz eman du Maiak. Azkenik, trapu zikinak antzeslana taularatuko dute gaur Iruñean antzerki aroa zikloaren barnean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giro eguzkitsua eta egonkorra izango dugu. Zerua ez da guztiz oskarbi egongo, erdi mailako hodei eta goi-hodeiak agertuko baitira tarteka, egunaren bigarren partean bereziki. Lehen orduetan behe-lainoa izango da barnealdeko hainbat lekutan. Haizeak hegoaldetik joko du eta kostaldean arratsaldean iparraldekoa ibiliko da tarteka. Egunaren hasiera hotza izan arren giroak epeltzera egingo du eta maximoak 20-23 gradu inguruko jeitsiera iritsiko da. Hortzegunean fronte batek haizea eta euria ekarriko dizkigu. Goizean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin eta erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak gailenduko dira zeruan. Hala ere, zaparrada batzuk bota ditzake. Eguerdi inguruan edo arratsaldeko lehen orduetan fronte hotz bat iritsiko da eta horrekin batera haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du, indartsu kostaldean eta euritara joko du. Zaparradak ugariagoak eta mardulagoak izango dira ipar isurialdean. Temperatura maksimoak ez dira asko aldatuko, baina haize aldaketa gertatu ondoren nabarmen freskatuko du. Gazteon ahotsa ere entzun behar izaten da, hemenka edabideetan batzutan ez digu ematen behar bezalako abagunea, presentzia, eta beraz aurkitu behar izaten dire, bertzelako bideak haien ahotsa entzuteko, nik uste historian betiko kontua izaten da, akaso gaur egun ezberdina, hain zuzen ere, teknologien eta informazioaren jendarte honetan gaudelako, eta beraz horrek ere eskatzen ditu bertzelako baliabideak erabiltzea, haien ahotsa entzuteko, bai? Gazteak, nire gaztea naiz oraindik, ez dakit ze geruzen azpian edo gordeta gauden, ez dakit tipula bezala geruzen modukoak ote garen, eta hor, denbora behar den eta mimoa gure gana iristeko, gure bihotzetara iristeko. Edo zein kasuetan, pentsatzen dut kezka guzti hauekin, geruzak proiektua atera dute, elkarrek jakinek, eta entitate gehiagoren laguntzarekin, nik gaur bera ezagutu den proiektua, justo guzti honetaz aritzeko, gazteako bentzuteko,
gazteak hobe ezagutzeko, eta horretaz, pixka gehiago jakiteko, gaur arratsaldean Alaitz Aizpuru elkarreko editorearekin gaude, eta Geruzak proiektuaren sustatzaileetako batekin. Arratsaldeon, Alaitz. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik, zuri Alaitzuri. Lehenik eta behin galdetuko dizutea modu gola, ezakit titular batean edo pixkat ongi ulertzeko zer den proiektu hau. Zer da Geruzak proiektua, zeren hasiera batean ez da guztiz argi geratzen, zerbait pixkat berritzailea da izaten. Egia da, proiektuak ere badituela bere Geruzak eta hasieran akaso zerren esaten dugunean batzuetan igual zuk diozun bezala, ez dela horren argi geratzen, baina, funtsean eta motzean esan da, Geruzak proiektua da, feminismoa, soziolinguistika, kultura eta pentsamentua gazteen artean sozializatu eta lantzeko ikusentzunezko proiektu bat, Jakin Fundazioak eta Elkar Argitaletxeak duela pare bat urte abian jarri genuena, eta helburu duena, gazteen eguneroko kezka, bizipen eta nahietatik abiatuta, eta gazteak euren artean elkarrizketan jarriz, pentsamentu kritiko edo autonomorako espazio bat edo eremu bat eskaintzea. Eta funtsean, espazio hortan edo eremu hortan, pentsamentu kritikorako aukera hortan parte hartzeko gonbite bat da, Geruzak proiektua. Beraz, proiektua ez da, nik behar izan du denbora bat ulertzeko ongi zertzen, ez da pelikula bat, ez da dokumental bat, ez da edabide bat ere, bertze zerbait da. Ez. Proiektuaren bizkarrezurra ikusentzunezkoek osatzen dute, eta momentuz 6 ikusentzunezko egin ditugu, pasaden urtean grabatu genituen 3 eta urten beste 3 grabatu ditugu, eta asmo dugu hurrengo urtean beste 3 bederen grabatzea. Bizkarrezurra ikusentzunezko horiek osatzen dute, 20-25 minutu irauten duten ikusentzunezkoak eta Lander Garroren zuzendaritzapean egin direnak, baina ikusentzunezko horiek tematikoak dira guztiak izatez, alegia gai baten bueltan arilkatuta daude elkarrizketa horiek, gai bat jorratzen dute, ertz desberdinetatik, eta hala orain arte grabatu ditugunak izan dira askatasuna, ondo bizitzea, desira, taldetasuna, sormena eta boterea. Ikusentzunezko horietan protagonistak dira, ikusentzunezko bakoitzean 5 gazte, 18 eta 22 urte bitartekoak, eta Euskal Herriko leku eta egoera kultural, soziopolitiko eta linguistiko desberdinetatik datozen gazteak, zaletasun desberdina dituztenak, mugimendu eta kolektibo desberdinetako parte edo militante direnak, alegia euren artean anitzak. Eta horiek dira protagonista, hain justu, esan da bezala, gai horien bueltan elkarrizketan, eztabaidatzen edo iritziak eta bizipenak, bereziki bizipenak trukatzen. Ikusentzunezko horietan, 5 gazte horiez gain, badira beste 2 ahots ere, Xukare Otero eta Marko Zapian, eta hauek ariketa beste nunbaitetik egiten dute. Ez dira horren besteari norbere bizipenetatik, beste leku batzutatik hitz egiten dute, eta gure ustez nolabait ariketa aberastu egiten da. Zenbat eta ahots desberdin gehiago edo gaiaren bueltan, zenbat eta leku gehiagotatik hitz egin, iruditzen zaigulako, ze pentsa gehiago edo elkarrizketarako ere, lehen gai gehiago eskaintzen direla. Hori ikusentzunezkoei dagokienez, baina ikusentzunezkoez gain, badira guk material osagarriak deitu diegun beste 2 motatako materialak. Alde batetik dauzkagu kaiera tematikoak edo deitzen diegunak, eta hauek dira ikusentzunezko bakoitzarekin lotuta, edo ikusentzunezko bakoitzean lantzen den gaiarekin lotuta, nolabait ikusentzunezko horien dinamizaziorako edo lanketarako lagungarri izan daitezkeen heldulako batzuk. Izan ere proiektuaren helburua, hastapenean esan dudan bezala, da eremu bat edo espazio bat irekitzea eztabaidarako edo pentsamendu autonomo eta kritikorako. Gure asmoa eta helburua ez da ikusentzunezko hauek ikusi eta bere hortan uztea kontua. Gu nahiko genukena da,
Ikusentzunezko horietan gazte horiek egiten duten ariketa hori bera Euskal Herriko txoko desberdinetan errepikatzea, ez? Eta dela hezkuntza arautuko geletan, ikastetxean, zen unibertsitateko geletan, edo eta hezkuntza ez arautuko, edo aisialdiko espazio anitzagoetan, batzutan libreagoetan, edo, bai? Izan lagun taldea, izan begirale taldea, izan aisialdiko edozein esparru. Gu nahiko genukena da, bueno, eremu anitz horietan, ariketa hau, gonbite hau hartu eta elkarrizketa hori gauzatzea, norberak bere inguruko jendearekin eta norberak bere bizipenetatik eta bere iritzi horietatik abiatuta. Eta Alaitz, gomendi horra izan daiteke kuadrillan ikustea, adibidez. Dudarik, ez? Dudarik. Hori oso aukera ederra izango dela iruditzen zait, eta bate baino gehiago aipatu digute, eta benetan gustora jasoko genuke feedbacka kuadrillan, lagun taldean, ariketa hau egitera animatu diren lagun taldeen inguruan. Gorka, zu animatzen baldin bazara, gero esan zen moduz joan den. Bai, justo horta zari nintzen, itzen ja pentsatzen, nola egiten nuen hau kuadrillara eramateko, eta bai. Baina izaten da, aski ariketa polita. Eraman igual ikusi bideo denen artean, edo, afari batean, atera ez desiraren gaia, bakizu zerbait, eta hasi desira soazten ez, eskusa horrekin, geruza proiektu ikusi nuen, eta haizu, desira zari ziren, eta gainera beti nik uste interesgarria dela, edo erreixa dela, olako gauzekin ailegatzea gazteetara, zeren solasten garen ez gutik, beti ez egiten du erreixagoa bizket gaian sartzea. Eta hori bere ere interesgarria da, erran nahi dut, zeren interesgarria da nola bizitzen dugun desira, erran nahi dut ez, hori bera eduki interesgarria da, eta beraz nola baitere legitimoa horrekin eta horretaz aritzea, ez? Beraz, bai, biltzen zer kristion erreminta, eta erraten zeren bezala, hezkuntzan, hezkuntzan ikusten dut, baliabidera bat, erabilgarria. Bai, egia esan da, proiektu aurkeztu genuenetik eta eragile desberdinekin eta izan ditugune harremanetan eta elkarrizketetan eta bileretan, egia esan da, bai, tresna baliagarritzat jo dute, beharrezkotzat ere bai, horrelako materialen beharra badagoela aipatzen dute, ikusentzunezkoak eta euskeraz, baina baita ere nolabait, pentsamentu kritikoa edo elkarrizketarako, eztabaidarako euskarazko ahozkotasuna indartu eta lantzeko, materialak, egia esan da eskerronez hartu dituzte. Eta aipatu nahi nuen pikin bat, lehengo ariari jarraiki, bi motatako material osagarri horietako aipatzen ari nintzen kaiera tematiko horiek, hain justu direla, iruditu zitzaigulako, gaiek badute pixua, boterea, desira, askatasuna, ondo bizitzea, Askatasuna. Ez dira txikikeriak. Eta iruditu zitzaigun behar bada persona batzuk oso gogotsu eta erraz helduko ziotela ariketari. Aldiz beste batzuk behar bada sentituko zutela nondik hasi, nola dinamizatu hau. Izan irakasle begirale edo lagun kuadrilla hortako kide bat, ezta? Eta hau nola eman aurrera, ez? Elkarrizketa hori nola elikatu edo nola ertz batetik bestera joan, eta bar. Eta nolabait kaiera tematiko horiek horretan laguntzeko helduleku bat dira, bai? Dira material osagarria, ez dira zertan erabili. Hau ere azpimarratu nahiko nuke, guk gure proiektuan ahalegindu gara eskaintzen baliabide desberdinak, ondoren norberak edo talde horrek berak bere behar eta nahien arabera ikus dezan, nahi baldin badu ikusentzunezkoa bakarrik ikusi, nahi baldin badu zuzenean kaieratik abiatu, nahi baldin badu kaiera ikasurik ez egin, edo dena delakoa. Eta kaiera tematiko horiez gain, badaude gero kulturdisziplina desberdinetako adituen erreferentzia batzuk, tematikoak horiek ere, nolabait proiektuaren beste helburu garrantzitsu bat euskal kulturaren transmisioa delako, eta ikusentzunezkoetan ez da alor hori berariaz lantzen, eta beraz erabaki genuena zen, zergatik ez Euskal Herriko kulturdisziplina desberdinetan dabiltzan jendeari eskatu eurentzat interesgarriak izan daitezken erreferentzia batzuk.
Eta hala, orain arte eginda ditugunak dira dantza, artea, bersolaritza, literatura eta musika, eta horko adituei esan genien. Aizu, pasako zen iguke zerrenda bat, adibidez, desiraren inguruan 2-3 erreferentzia emanez, askatasunaren inguruan beste 2-3, boterearen inguruan beste 2-3, eta horrela, orain arte eginda ditugu. Eta iruditzen zaigu material hori ere oso aberasgarria dela, gu behintzat garrantzi handia ematen diogu. Anitza gainera, ez? Oso anitza eta oso interesgarria. Iruditzen zaigu horrek ere norabide desberdinetako lanketa ematen duela, alegia nahi izan ez gero gaian sartzeko edo txertatzeko, sarbide gisa erabil genezake. Guretzat oso interesgarria eta ederra izango litzateke baita ere jakitea zerrenda horiek bakoitzak osatzen diharduela, laguntalde horrek edo gela horrek edo, hori guretzat aberasgarria litzateke eta nolabait proiektuak helburu duen kulturaren transmisio hortan ere pausotze bat gehiago suposatuko luke. Ze ona, alaitz, kailera horretan zer dago zehazki, dire prentsa artikuluak, galderak, hausnarketak, nizardakit, elkarreta jakinetik abiatutakoak? Kailera tematikoak, eta hau oraindik ez dut aipatu, baina bai ikusentzunezkoak, bai kailerak eta bai adituen erreferentzia hauek geruzak.eus web horrian daude eskuragai. Momentuz, material guztia pasaitzen bidez dago eskuragarri, beraz, norbaitek nahiko balu, hortxe dagoen web horrian agertzen den kaixo@geruzak.eus helbidera idatzi eta proiektua landu nahi duen orori gogotsu pasaitzak pasatzen ari gara, eta materiala hor dago doan eta eskuragarri. Eta galdetzen zenidanari erantzunez, kailera horiek dira, guk nolabait grabazioak egin genituenean, gaztea pixka bat zilikatu egiten genituen, ez? Elkarrizketa hori piztu zedin, eta behaien artean ere elkarrizketa hori areagotzeko. Eta gero baita ere, gaia ere ertz desberdinetatik eusteko, eta gaiaren, galdera desberdinak pixka bat mahai gaineratzeko. Orduan, guk grabazioetan erabili genituen galdera batzuk, galdera horietariko batzuk kaileran jasota daude, beste alde batetik, grabazioan gazteek beraiek ere luzatutako beste galdera eta beste esan batzuk ere jasota daude, eta baita ere Xukare eta Markosen zenbait aipu ere bai. Eta nolabait orduan, informazio guzti hori bildu dugu, eta iruditu zitzaigun, justu interesgarria, material guzti hori nagusiki galderak dira, baina badaude baita ere ariketa batzuk. Pentsamentuaren tempoa ere ez delako beti bapatekoa izaten, eta naiz eta gure lehentasuna edo bereziki nahiko genukeena da euskerazko ahozkotasuna lantzea eta gazteak horrelako gaien inguruan euskeraz, euren artean, euskeraz ikustea, gai horien inguruan ere, hitz egin dezaketela eta iritziak trukatu, eta zergatik ez, hor gertatzen den hori gero beste esparru batzutara ere, ez, euskeraz eramatea, hori litzateke guretzat ederrena. Baina iruditu zitzaigun horrelako material bat eskaintzea, alegia galdera horiek jasotzen zituena, beste batzun aipua jasotzen zituena, eta xirikatzailea izan zitekeela, eta akulagarri baita ere, beste batzuk ere, esperientzia hori bera bizitzeko. Pentsamendua zirikatzea, hoixen da, ez? Sustatzea pentsamendu kritikoa hainbatean. Alaitz, ez dakit, zergatik sortu zen proiektu, erran duzu ja urte batzuk dituela, ikusi zenuten kezka, ikusi zenuten, bazagoela hor utzune bat, ez dakit adioz burura etortzen zait, zulora ere saioa gazteak egiten duena, antzeko formatu bat ere izan dezakela, nik uste dut betiolako proposamenak ongietorriak direla, baina hala ere ez dakit ikusi zenuten, akaso utzune berezi bat zegoela honetan edo behar berezi bat? Hasteko esan, jakinak eta elkarrekin hainbat proiektu garatzen dituztela, joan deneko urte luzetan, eta badituztela baita ere, kezka partekatu batzuk. Eta nagusiki kezka horiek, hiru direla esango nuke, ez? Alde batetik dago
kulturaren eta euskal kulturaren transmisioa, eta horren alde jarduteko eta aritzeko ahalegina. Bestalde batetik dago, pentsamentua, ezagutza eta iritzi kritikoak eta propioak, auspotzeko eta laguntzeko, espazio eremuak eta baliabideak eskaintzearen nahia. Eta bestalde batetik dago, hizkuntzaren eta euskararen normalizazioan pausoak aurrera eta etengabe emateko urratsoien aldeko jarduna, ez? Eta 3 kezka eta 3 jardunbide horiek asko batzen dituzte bai Elkar Argitaletxea eta Jakun Fundazioa, eta hala, tarteka marteka proiektuak elkarrekin ere gauzatzen ditugu, ez? Eta 3 helburu horiei jarraiki, bi erakundek garaian nolabait gizarteak behar dituen eta gizartean nolabait bizirik dauden baliabide eta behar horiei erantzuten ahalegintzen dira, euskarri desberdinekin, baliabide desberdinekin, eta argi dago gaur egun gure bizitzetan eta gure gizartean ikus-entzunezkoek ikaragarrizko pisua eta presentzia dutela. Tamalez ez euskerazkoek horren beste, baizik eta erderazkoen uholdea da, ez, ikaragarri daukaguna, eta gure egunerokoan gehien ikusi, konsumitu edo erderetan daude. Eta, erabaki genuen nolabait, ikusentzunezko, euskerazko ikusentzunezkoen hortan, guk ere, gure egintxoa edo gure hasia jartzea, eta hori batuz, lehen aipatutako proiektuaren helburuekin, Jakin eta Elkarrek partekatzen dituzten kezka horiekin, eta erabaki genuen gazteentzako ikusentzunezko proiektu bati forma ematen abiatzea. Gainera laitz, ikusten da, ezagita, ahalegin berezia egin duzuela horretan, zeren edizioa, pentsatzen dut Lander Garroren zuzendaritzapean, ikaragarri landua da, nahi dute egonez ikusten pixket ikusentzunezko hiek, eta, ikusten da bereziki landua dela, nahi dut produktua bera, gaurkotua dagoela, eta beraz, ikusten da gazteentzat egin handi batean egina dagoela, ez, arras estimulantea, aldakorra, ez, koloretsua, mugikorra, beraz, ikusten da hor egin dela lanketa berezi bat. Alaitz, galdetu nahi nizun pixket gaietik joaten, azkenean zuek sustatu duzuen, saiatzen zarete, sustatzen pentsamendu kritikoa, erraten zaren bezala, hor gure burbuinak zirikatzen. Ez dakit alaitz, aprobetxatuko dutzu gainera gauza hauei bueltak ematen dizkiezula, iduritzen zaizun gaur egungo gazteak kritikotasun gutxiago dugula, edo hori beti adineko jendeak erraten duguna, ez? Belaunaldi errepikatzen den mantra bat, gaur egungo gazteak jazira kritikoak. Nien nintzateke horren beste esatera ausartuko. Nik uste dut gehiago dela, diozu moduan, garaian errepikatzen den mantra bat, eta beti gainera gu kritikoago datozena baino, edo joan direna baino baita ere, ezta? Beti norbera kritikoago. Ez dut uste belaunaldi kontua denik. Egia da, gizarteko joerek eta garai bakoitzak espazio propio eta gogoeta propio eta kritikoetarako espazio zabalagoak edo estuagoak uzten dituztela, eta gaur egungo gizartea bereziki, naiz eta teorian asko auspotu nahi dugula esaten dugunez, norberetasun pentsamendu kritiko hori, kritikotasuna, informazio desberdinen uztarketa eta ondoren gure eguneroko bizitzek, hasteko presaka eta korrika bizi garelako, eta pentsamentuak hasteko denbora ere exigitzen eta eskatzen duelako. Gure bizitzek ez digute behar besteko espaziorik, denborarik eta askatasunik uzten, pentsamentu kritiko eta propio hori garatu ahal izateko ere, ez? Edo hortan hori ere azken finean ariketa bat delako, neurri handi batean. Ez da inspirazio bat, ez da bere kabuz etortzen den gauza bat, da ariketa bat, lanketa bat da, denbora eta ariketa hori eta ariketa jarraitua eskatzen duena. Dua ere gimnasioera eman behar da, nola baitere. Behar bada. Nien naiz gimnasioetara joaten, zu joaten baldin bazara, behar bada hor ere proba egin dezakezu, lagun taldeaz gain.
Gimnasio mentaletara erran nahi nuen, behar dituela bere gimnasioak, hori. Ados. Baina nien naiz ausartzen eta ez dut uste gainera horrela denik gaur egungo gazteak bereziki ez kritikotasun gehiago dutenik beste belaunaldi batzuk baino. Baina bai interesgarria aipatzen zenuena, bueno, akaso horretarako aukera gutxiago daudela, erratatzen bezala, abaguneak, kasu honetan igual murritzagoak edo estuagoak. Eta, bueno, akaso kasu horretan ere, ala baldin bada, kritikoa izatea, oraindik ere meritorioagoa izaten alda, ez, nordaki. Alaiz, galdetu nahi nizun, pixket istearren elkarrizketa, gaiak aipatu dituzu, bueno, 6 ikusentzuzko 6 gai hartu dituzu, 6 bloke, desira, sormena, askatasuna, boterea, ondo bizitzea eta taldetasuna, oraingoz behintzat horiek jorratu dituzue. Bueno, ez dakit, gutxi gora bera, galdetu nahi nizun, ea zergatik hartu dituzuen gai hauek. Bueno, hasieran aipatu dudan bezala, proiektuaren helburua da feminismoa, soziolinguistikaz, kulturaz eta pentsamentuaz jardutea gure artean, ez da? Eta zehar lerro hoien bueltan, ez? Geruza hoien bueltan, guztiok ditugun geruza gure bizitzak, ez? Zehar lerro hoien bitartez eta geruza hoien inguruan jardutea, ez? Lemetako bat ere delako biluztu jazteko, ez da? Eta askotan, bueno, geruzak kendu behar ditugu, gure pentsamentuaren eta jarduteko moduen edo gure iritzien, geruza horiek pikin bat kendu, ulertzeko, bueno, eta zergatik pentsatzen du nik horrela, edo zergatik dut nik sinesmen hau edo pentsamentu hau, eta ondoren berriz geruza horiek lehengo moduan jantzi nahi ote ditudan ala ez erabaki, eta, ez da, bueno, metafora bat. Kontua da baina, hasieratik konturatu ginela, bere horretan, hola esan da, bueno, goazen orain feminismoa, soziolinguistikaz, kulturaz eta pentsamentuaz hitz egitera. Ados, oso ondo, eta hor elkarrizketa bat nola abiatu, eta nondik abiatu, eta zeren bueltan arilkatu, ez da, eta gaineraku nahi genuelako gazteak beraien bizipen eta kezka eta galderetatik abiatutako pentsamentua hortik abiatzea, ez hor geratzea bakarrik, gauza desberdin badelako, norbera berean bakarrik geratzea, baina bai hortik abiatu. Eta beraz behar genuen, bueno, hortan lagunduko zigun beste elementu bat. Eta hala, iruditu zitzaigun interesgarra izan zitekeela, tema bat, gai bat jartzea, eta gai hori, zehar lerro hoietaz, feminismoa, soziolinguistika, kultura, pentsamentua, hoietaz, geruz horiek ere, horrekin harremanean jarriz, hortik piztea elkarrizketa. Eta hala, bueno, gure inguruan galdetu genuen, gure inguruko gazte jendeari galdetu genuen, eta zera izan daitezke, edo zera pizten dizuete interesan, bestalde batetik baita ere interneten ez gutxi arakatu genuen badaudelako, bueno, nazioarte mailan eta galdeketak eta egiten dituzte, eta gazteak, ze kezken inguruan, ze gairen inguruan dabiltzan, badaudelako azterketa batzuk eta arakatu genituen olako dokumentu batzuk ere, eta beraz, lehendabiziko 3 bideoak, alegia pasadan urtean grabatu genituen 3, askatasuna, ondo bizitzea eta desirarena, horrela hautatu genituen. Eta aurtengo beste 3, pasadan urteko 5 protagonistei galdetu genien, bueno, eta hurrengo ikusentzunezkoak ze gairen inguruan iruditzen zaizue interesgarria izan daitekeela grabatzea. Galdetu genien, gure inguruan ere galdetu genuen berriz ere, eta hala, nolabait interes gehien pizten zuten gai hoien aldeko hautua egin genuen. Eta hurrengo urtean grabatuko ditugun beste 3 ikusentzunezkoen gaiak ere, berriz ere horrela hautatzea dugu asmoa. Galdetuz, aurten parte hartu duten gaztei, lehengo urtean parte hartu zuten gaztei, eta inguruan ditugun gazte horiei. Badakigu alaitz zein izan daitezkeen gai horiek? Ez dakite, uste dut nahiago dudela ez esan, badat gutxi asko batzuk badabilzkigu. Bueno, ekologiaren gaiari uste dut behar bada heldu beharko geniokela, baina hori nire ustea da, baina gero esan bezala galdeketak egiten ditugu, eta, bueno, gazteek zer dioten.
Hau batez aipatu ziguten, ez dakite orain berriz galdetzen diegunean ere hala jarraituko duten esaten, baina nolabait ongizate emozionalaren gaia ere, aipatzen zuten garrantzia berezia duela eta gu ere ikusten diogu interesa eta beharra eta gaur egun, gai horien inguruan ere asko jarduten dugula. Eta gai horien inguruan, 5 gazte behaien bizipenetatik eta hitz egiten uste dut oso ekarpen interesgarria izan daitekela. Beraz, eta horrela baditugu beste gai batzuk ere, baina ez dut nahi zehaztu bereziki, ze benetan oraindik ez dakigu eta naiz eta ja gazteei eta aurten grabazioa egin genuenean ere, eta grabazioaren amaieran galdetu genien, eta hurrengorako 3 gaiak eta bar, eta hor 2 hauek eta atera ziren, beste batzuk ere bai, baina oraindik berriz behaiengana joko dugu, eta gure inguruan ere hobeto galdetuko dugu benetan erabakia hartu aurretik. Beraz, heltzean gai pila bat, pil-pilean pentsatzen dut, ikusiko da, zer ateratzen den hortik adi egongo gara. Alaitz, galdetu nahi nizun baitere, ezagit, erantzuna luzatzen ari gara kaso gehiegi, baina bai, galdetu nahi nizun hori, ezagit, gazteak, gustora ikusi zen dituen erradu batzutan, ezagit, izaten dugu igual sobera gogo solasteko gure gauzetaz eta akaso gazte horiek ere bereziak dire, erran nahi dut bereziki jantziak daudelako gai hauetan edo, baina ezagit, ikusten zenuen, bazegoela, ezagit, interakzioa, gogoa solasteko, kezka. Horren ez zalantzarik ez deneukan, genekielako gazteei hitza ematen zaienean eta entzunak sentitzen direnean erraz eta gogotsu hitz egiten dutela, baina bai nahiko nuke azpimarratu benetan orain arte parte hartu duten 10 gaztek gurekin izan duten eskuzabaltasuna, zer nolako jarrera irekiarekin eta benetan asteburuetan egiten ditugulako grabazioak elkar ez dute ezagutzen, hori ere erantsi behar da, zailtasun gehigarri hori ere hor dagoelako. Gu geu ere ez gaituzte ezagutzen aurrez aurre, beraz nolabait halako esperimentu batean parte hartzera animatzen dira. Eta gu oso eskertuta gaude, eta gazteen eskuzabaltasuna, irekitasuna, jarrera, gogoa eta proiektuarekiko erakutsitako interesa benetan azpimarragarriak dira. Eta egia da gaiak ez direla xamurrak, baina justu horregatik egiten dugu, poliki geruzaz geruza, galderaz galdera, pixka bat, hastapenean horren potoloak eta nondik heldu ez dakizula diruditen galdera potoloie pixka bat joaten gara xehetzen, baina ez pentsa gaztei asko zirikatu beharrik dagoenik. Behin galderak botata, batzuetan galdera batzuk ez dute interesik pizten, eta horrek guri esan nahi diguna da guretzat galdera horiek pertinenteak direla, baina akaso gaztentzat ez, beraz galdera horiek segituan fuera. Baina aldiz beste galdera batzutatik sekulako beste harimut pila bat sortzen dira, eta beste elkarrizketa batzuk eta bar, eta ez dugu inongo zailtasunik eduki gazteak hizketan jartzeko. Zer darra izan behar den ikustea, joatea ere aurkitzen, erraten den bezala, ze gai dauden hor azpian, nola baitere ikusten ez direnak, eta batean ukitzen duzu teklarekin, eta derrepente, bazegoen hor handi solasteko, eta azaleratzen duzu hor, nola baitere ikuste zina zen hori. Alaitz, kontu praktikoagoak, tuteran estreinaldia azaro honetan? Bai, esan bezala, 6 ikusentzunezko egin ditugu, proiektuan landu nahi duenarentzat lehen aipatu bezala gurekin harremanetan jarri eta pasahitz bidez material guztiak eskuragarri ditu gaurdanik edo eskuragarri daude, baina erabaki genuen bestalde batetik eta paraleloan ikusentzunezkoak banaka estreinatzea. Nolabait ez genuelako nahi, iruditzen zaigu proiektu hau, arnaz luzeko proiektua dela, bere denbora beharko duela, eta epe ertain luze batean, garatuko dela bere osotasunean, edo iritsiko dela, guk iritsi nahi dugun jende guzti
horrengana. Eta beraz ez genuen nahi sei ikus-entzunezkoak kolpe batean eta bapatean erretzea. Gaur egungo gure gizartean hori ere gertatzen zaigulako, ezta? Ben ikusi gauza bat, ben entzun eta ja zaharkitutzat jotzen dugu eta ez diogu ematen, lortu arte egindako bide guzti hori eta horrek daukan balioa, ez diogu aitortzen. Beraz, erabaki genuen banaka aurkeztea, alde batetik horregatik eta beste alde batetik ikus-entzunezkoak diren arren aurrez aurreko ekitaldiak ere, alegia, topo, bai? Jendeak elkarrekin topo egingo zuen guneak eta eremu publikoak euskeraz eta horrelako proiektuen inguruan gazteak protagonista eta guretzat importantea zelako, eremu publiko horiek ere, bai? Hartzea eta aurrez aurre jendearekin topo egitea. Eta hala, lehendabiziko aurre estreinaldia, Desira ikus-entzunezkoarena egin genuen Donostian, urriaren 19an, urrengoa, bigarrengoa, Sormena ikus-entzunezkoa estreinatuko dugu Tuteran, azaroaren 2. hamabostaldian, alegia, hilabete honetantxe, eta orantxe ari gara, lekuak eta eguna zehazten, espero dugu aste hontan ja itxiko dugula, eta interesa duen ororentzat jakin, lekua, ordua eta eguna zehazten ditugun bezain pronto, gure web orrian jarriko dugula informazioa eta sare sozialetan ere bai. Eta aipatu, aurtengo udazkeneko azkenengo estreinaldia izango dela Durangoko azokaren baitan, irudienean, eta Askatasuna ikus-entzunezkoa estreinatuko dugula abenduaren 9an eguerdiko 12:00. Beraz, hortzen hitzorduak adio marko gara, zuzen ere Tuterakoa zehazkin noiz eta non izanen den jakiteko. Pentsatzen dut, geruza.eus zen, hortzen webgunean bertan agertuko dela, baita ere sare sozialetan, Instagramen, Twitterren eta bertzelakoetan, elkarrek eta jakinek ere seguro emanen dutela horren berri. Alaitz Aizpuru, gaurkoan hemen utziko dugu, nik informazio guzti hau ja bidaliko diete irakasle pare bati, buruan ditudanak, beraiek ere erabiltzeko eta zabaltzeko hau, oroitureko adreian erabiltzen aldugula. Eta hemen utziko dugu, Geruzak proiektua pixket hobe ezagutu nahi honetan, Alaitz Aizpuru, elkarreko editorea, eta Geruzak proiektu honen sustatzaileetako bat. Mila esker handiz zure denbora honengatik eta gaztetan ere pentsamendu kritikoa sustatzeagatik. Mila esker handiz handiz. Zuei eskerrik asko, hurren arte. Eta ikusi ditzagun Iruñeko udaleko azkeneko albisteak. Asteazken honetan, gaur bertan, aurkeztuko da Mendillorriko komunitate energetikoa, Kemendi izenarekin, hirian sortuko den lehena urtebeteko prozesu parte hartzaile baten ondoren. Energia komunitatea parte hartzeko prest dago eta Elago eta Bizkaia ikastetxeetan kokatutako udal instalazio fotovoltaikoan oinarritzen da. Hirigintza gerentziak asteazkenean esleituko ditu, gaur bertan, Trinitarioetako igogailuaren 2. faseko obrak, goiko aldearen urbanizazioarekin bat datozenak. López Sanz doktorearen kalearen, Larrainko etxeen eta Takonerako hasieraren inguruko obrak urte amaitu baino lehen aste aurre ikusten da. Eta azkenik, Iruñeko udalak onartu egin ditu Milagrosako peauk, eraispenei eta birkokatzei buruz egindako alegazioak, eta jendaurrean jartzeko beste epe bat ireki du. Hirigintza gerentziak gaur aztertuko du aurkeztutako 12 alegazioei buruzko txostenaren onarpena. Nafarroan UGT eta Komisiones Obrerasek metal sektorearekin izandako hitzarmen horretan sinatu dute aurre akordioa, ELA, kasu honetan ere, negoziazio mailan, edo haiek erran duten bezala, negoziazio mailan komatxo artean zeuden, eta haiek berriz, aurre akordio hori ez dute sinatu, ukatu egin dute, eta pixket horren inguruan solasteko aurre Irati Bañuelosekin, ELAko industria eta eraikuntzako Nafarroko arduradunarekin gaude. Arratsaldeon Irati.
Kaixo, arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Bueno, zergatik irati ea gaizaren titular batean, modu sintetiko batean erraten, zergatik ez duzue zuek ere sinatu aurre akordio hori. Bai, bueno, besterik gabe, guk sinatzen ditugu eduki nahikoak dituzten hitzarmenak edo testuak. Guk uste dugu hitzarmen honek ez dituela gure minimoak kubritzen, ez gureak, ez da, bueno, langile, metaleko langileen minimoak ere ez, eta horregatik ez dugu sinatu. Horretan sartu izinetik, pixkete testu inguruan jartzeko irati, hitzarmenaren negoziazioetan zabiltzate duela, bueno, ez dakit zenbat denboratik hona? Bai, bueno, berez, bueno, hemen gaude, bueno, geunden, bi patronalak eta gero daude 4 sindikatu, bai? ELA, UGT, Komisiones eta LA. Gu gara sindikaturik, bueno, gehiengoa duen sindikatua edo sindikaturik handiena metalean, Nafarroako metalean, eta, bueno, erratzen ez banaiz, lehen bilera izan zen martxoan edo pirilan. Ez dut oraintxe bertan ondo gogoratzen, baina, bueno, hitzarmena 2021 batean amaitu zen. Eta, bueno, negoziatzen egon gara, azken 10-9 hilabetetan. Hortan zabiltzate beraz, eta aipatu dugun bezala, aurre akordio hori imai gainean egon da, UGTek eta Komisionesek sinatu dute, zuek berriz ez. Laben partetik, zein izan da iritzia, ez dakit badakizuen irati? Ez du sinatu. Ez du sinatu, labek ere. Elaren kasuan, galdetuko dizut orain, bueno, arrazoien inguruan, lehenik eta behin azpimarratzen zenuten, honek ez duela IPC-aren, KPI-aren igoera nolabait ere konpentsatzen, ez da irati? Bai, hori da, bueno, berez hauek sinatu dutena edo preakordioan agertzen dena, guk preakordioaren ez daukagu, oza, orduan pixkat gidatzen gara, bileran, azkenengo bileran ateraztena, eta batez ere Komisionesek eta UGTek atera dituzten noten arabera, diote, ze hau, bueno, gero agian agertu daiteke beste gauza bat, edo, bueno, guk gidatzen gara, momentuz, bi gauza hauengatik, ez? Eta, bueno, hemen ikusten dugunaren arabera, hauek esartzen dituzten, bueno, soldata igoerak edo, nolabait esateko, KPI-aren azpitiko igoerak dira, bai tauletan eta bai soldata errealetan. Hau da, bai tauletan dauden pertsonentzat eta baita hortik gora daudenentzat ere, ez? Adibidez, 2022an agertzen da 4,5ko igoera, momentu honetan ez dut ondo gogoratzen, baina erratzen ez banaiz, 1,10ean dago KPI-a, 2023an 4,5ean, hau ez dakigu nolako KPI izango den 2022koa, baina segurazki, dauden aurre ikuspenen arabera, asko saltuago izango da, 2023an 4,5koa hau bai dela, hemen asmatzeko gauza bat, baina desde luego ez dago vinkulatuta KPI-ra, orduan izan daiteke KPI asko handiagoa eta beraz jendea geratzen da behan, 2025an 1,2 eta 2026an 1,2. Hau da, guztiak dira, zifra batzuk, momentu honetan dakiguna da, KPI-a gutxienez 2022koa ez duela bermatzen, izan ere 2021koa 6,6koa izan zelako Nafarroan, eta 2023an segurazki 4,5 baina handiagoa izango delako, orduan hori da dakiguna momentu honetan, eta hurrengo urteetan ez dakigu, baina desde luego ez duela gutxienez 2 urteetan kunplitzen KPI-a, argi dago, eta hurrengo urteetan ez dakigu, ez dakigulako, ez? Eta guk uste dugu horrela ezin dugu hitzarmena sinatu. Batez ere jakinda zenolako kargak dituzten enpresa momentu honetan eta zenolako benefizioak edo dirutza ari diren irabazten, ez? Orduan guk uste dugu gutxienez KPI-a bermatu behar dela, jendeari ezin zaiola engainatu 4,5ko igoerarekin, izan ere prezioak askoz gehiago handitzen dira eta jendea ez da iristen. Eta, uste dugu margena geneukala askoz gehiago lortzeko. Eta gainera, 2023an ere printzipioz badirudi kontua ez dela hobetuko, ez? Ekonomialari batzuk erraten dute, gainera atzeraldi ekonomikoan sartuko garela, beraz ez dirudi hor ere handitz hobetuko denik. Irati ez dakit, niko beulertzeko, zuek eskatzen duzuena da nolabait ere soldataren igoera KPI-arekin lotzea, hau da, nolabait ere variablea izatea eta KPI-a igotzen denaren arabera horrekiko igotzea edo nolabait ere proportzio fijo batekin, 4,5 eta zuek kasu honetan erraten duzu ez gehiago izan behar duela. Hori eskatu daiteke KPI-aren arabera igotzea. Bai, desde luego, hasieran gutxienez gure partetik horrela planteatzen genuen. Guk beti eskatzen dugu KPI-a gehi zeo zer, orokorrean, baina,
momentu honetan dauden KPIak ikusita, gutxienez KPIa bermatzea hori hitzarmen askotan pasatzen ari da, eta de hecho enpresako hitzarmenetan ere ari gara hori lortzen. Orduan, bueno, pues komisionesek eta UGTek sinatu dute KPI azpitik dauden soldata igoerak, baina guk uste dugu KPIa bermatu daitekeela, eta desde luego guk ere badaukagu klausula bat dela inaplikazio klausula, zeinen bitartez, enpresek bai ala bai kumplitu barruten KPIa, ez? De hecho, zuk saltzen, salerosketak egiten direnean, hor KPIa ja bermatzen da, ez? KPIa produktuak igotzen dira, zuk saltze dituzu, eta KPIa zuk ja irabazten duzu, orduan, tarta gero eta handiagoa da. Orduan, jendeari ordaintzen baldin badiozu KPI azpitiko soldatak, azkenean tarte hori enpresarentzat ari da geratzen, ez? Orduan, ez litzateke lehen hitzarmena izango KPIa bermatzen dena. Eta irati hala ere erraten dute hitzarmenean, bi ordainketa egonen direla, 400 eurokoak, nolabait ere KPIko atzerapen horrek konpentsatzeko. Ez da aski irati? Ez, kontua da hemen, azkenean paga edo izeneko paga hauek ez dira kontsolidatuak. Hau da, 4,5 bai kontsolidatzen dela, edo hori ematen du, ez daukagu testua, lehen desan dut, ez daukagu testua, baina ematen du bai kontsolidatzen dela, baina paga ez. Zuri ordaintzen dizute 400 euroko paga bat, eta hori izan daiteke KPIa, edo ez, edo segun eta ze soldata daukasun ere. KPIa, imaginatu, 6koa baldin bada aurten, edo 8koa demagun. 3,5ko tarte bat daukazu. 3,5 izan daiteke 400 euro, edo ez, zure soldatan arabera, 100ko bada, ez? Orduan, hori ere bada, pixkat, desde luego, nik uste dut jendeari ezin zaiola engainatu, ez? Eta KPI azpitik sinatu baldin baduzu, jendeari horrela esan bar zaiola. Eta benetan, jendeak diruari dela galtzen, ez? KPI-arena, edozein kasutan, erpinetako bat da, ardatzetako bat, badira gehiago, flexibilitatea ere handitzen dela hitzarmen honekin, edo behintzat ez dela kontu hori hobetzen, aipatu duzuen. Nola da kontu hau flexibilitatearena? Hor gehien bat, esaten dena da, beti flexibilitatea agertzen da hitzarmen guztietan, desde luego, adibidez, Estatuto de los Trabajadoresen hori agertzen da, hor basikamente da, lanik ez daukatenean enpresak edo, karga gutxitzen denean, aukera bada, pertsona horiek etxera bidaltzea, eta horren ordez, beraiek errekuperatzen dute, langilek errekuperatzen dute, tarte batean, ez? Zer pasatzen da horrekin? Hitzarmen askotan limitatzen dela aukera hori adibidez. Eventualak, uneko 10 eventualak daukaten enpresak ez dut hau erabili. Edo, ez dakit, pixkate, izten doa, ez? Zer pasatzen da hitzarmen honetan? Digamos, klausula hauek kendu direla. Orduan, gero eta errezagoa da enpresentzat flexibilitatea erabiltzea, ez? Eta, azkenean, tamalez legalki momentu honetan edozein enpresek aplikatu dezake, Nafarroan aplikatu dezakete flexibilitatea nahi dutenean, ez? Ez argumentatu gabe, eta barrez, eta berdin dio, ari bazaren egiten, kontratazio fraude bat, edo baldin badaukazun dirua, edo tekinak, edo zein gauza, ez? Edo zeinek erabili dezake hau. Orduan, guk oso kritikoa gara gaur, ez? Azkenean edo zeinek ez ditu aplikatu horrelako medidak edo horrelako neurriak, batez ere oso kaltegarriak ez daitezkelako jendearentzat, ez? Eta horrekin lotua, aipatzen da beste kontzeptu bat dela jardunaldi, jornada irregularrak, nolabait ere horiek ere erabiltzen direla, ordu erdiko frakzioak erabiliko direla, zer da kontu hau irati, argitzen aldi guzun? Gehien bat, hor ordu erdikoak, azkenean da hori, ez, esaten dudana, azkenean zu daukazu, izan dezakezu, enpresa batek izan dezake karga handi bat, eta gero, legalki, ematen zaile enpresei aukera, 10, 160 orduko tarte hori mugitzeko, ez? Adibidez, nik hori daukat lanik, orduan, 20 ordu horiek jendea bidaltzen dut etxera, eta gero behartzen diot jendeari, gero rekuperatzea, ez? Orain egiten dena da, ordu horiek izan beharrean orduka, ordu erdika. Azkenean da berdina, ideia da berdina. Guk kritikatzen duguna da, ideia orokorra, edo zeinek ezin du erabili horrelako neurri bat. Eta hau egin duten orain da, gehien bat, sinatu edo hori ematen du, insisto, ez daukagu testua definitiboa, baina, hau egin dutena da, neurri hauek, askoz gehiago ergaztu enpresentzat, ez? Eta ez da ona jendearentzat, nik adibidez orain ez daukat lanik,
eta ez daukat hainbeste kargarik, ni banoa etxera, baina agian gero kriston lana dagoenean, edo kriston karga, edo pedido handia dituenean enpresak, ni joan behar duten lan egitera, ez? Esan daiteke gabonetan, eta nik berdin, joan behar dut, ez? Eta horregatik lehen zen orduka, eta lehen ordu erdika izan daiteke, baina besterik gabe da erraztea jendeari, enpresei, horrelako neurriak erabiltzea, ez? Beraz, flexibilitatearenarekin ere kritikoak ela, eta, azpimarratu zuen bertze kontu bat, hitzarmen honetan da, jardunaldia ez dela murrizten oraindik ere, eta hau 2011-tik duzuen aldarrikapen bat dela, zer da zehazki eskatzen duzuen, Irati? Bai, desde luego, azkenengo 2011an, ez? Azkenengo 11 urteetan, Nafarroako metaleko langileek jardunaldi berdina daukate, hau da, ordu berdinak dituzte. Orduan, guk uste dugu, asko aldatu dela merkatua, 11 urte hauetan, eta, orduan gainera gerota bizitza zentroan jartzearen ideia, kontziliaketarena, orduan, uste dugu lanaldia murriztu barko litzatekeela, Hemen, azkenean, hau egia da, matiz baten inguruan, hemen sektoreari buruz ari garetz egiten, Gero badaude enpresa asko, baitzar, langileek asko borrokatu dutelako, eta nun, jardunaldia agian gutxitu daitekeen, edo soldatak apeikoak diren, edo flexibilitatea ezin den erabili, hau da, ari gara marko orokorre, sektoreko marko orokorrea zitzen egiten. Baina, bai egia da, 11 urte hauetan ez dela murriztu jardunaldia, ez? Eta, esan bezala, hemen enpresa asko daude, eta, guk uste dugu margena bazegoela hor jardunaldia murrizteko, batez ere hemen esan behar da, azken hilabetean, edo hilabete terdian, egon dela sektorean, hainbat mobilizazio, eta hainbat kontzentrazio eta abarren ditugunak, hainbat gaien inguruan, eta uste dugu bazegoela erdera esaten dena kaldo de kultibo gehiago lortzeko, ez? Orduan guk kritikatzen duguna ere da, Komisionesek eta UGTek eta patronalek sinatu dutela hitzarmen hau, azkar, eta beste alde batetik ere desmobilizatu dutela sektorea, eta batez ere Euskal Herriko beste metaletan ere nola dagoen kontua, ez? Orduan, uste dugu dela akordioa oso txarra. Murrizketa horri dagokionez, ez dakit zifra konkretu bat dago buruan, erran edut 8 autotik 7 jeistea, 5-etik 4 egunetara, zerbait dago mahai gainean burutan? Nik, hau orain memoriaz ari naiz, guk plataforman uste dut planteatzen genuela bigentzia urteka 4 edo 5 orduko jardunaldia murriztea. Hau da, urte batean 4 gutxiago, urte batean eta. Erratzen ez banaiz, orain memoriaz ari naiz hitz egiten, baina hori bai egia da plataforma ezberdinetan bazegoela, eta hori hitz egin izan dela, gutxienez azkenengo bileretan, hor azkenean bileren dinamika izan da, egon gara hitz egiten, gutxi gora bera, 7 hilabete, lanaldiaren inguruan, negoziazio mailan, eta gero bat batean hasi gara hitz egiten beste gai batzuetaz, eta jardunaldi murrizketaz eta hitz egin. Irati, guztionera aitzinan, pentsatzen dut, nola ez? Enpresak errango duela, bai, oso ongi, guk ere nahiko genuke, baino hemen ez dago dirurik, merkatua gogorra da, behar dugu flexibilitatea, behar dugu mozkinak mantendu, eta bar. Ez dakit, onargarriak dira argudio horiek? Bai, markatu. Hemen, azkenean, datuak eske, hemen pasatzen ari dena da, Ukraniakoa, erregai fosilen presioa eta barrikotzen ari dela eta bar, baina benetan indikadoretan, eta ez bakarrik indikadoretan, baizik eta, egunkari askotan, El País, hau da, guk uste dugunak enpresen ahotsa transmititzen duten egunkarietan, hori agertzen da frenesi de beneficios. Hau da, enpresek kriston dirutza irabazten dute. Eta 2021 izan zen, enpresa askorentzat rekorra izan zen urtea, mozkinetan. Orduan, ez da egia. Gero, izan daiteke, enpresak eta enpresak daude, ez? Baina enpresak gehienak ari dira dirutza irabazten. Orduan, guk uste dugu, direktamente ez dela egia, ez? Eta dirutza baldin badago eta mozkinak baldin badaude, horiek banatu behar direla. Eta langileen basaiela tartaren parte hori, ez? Eta desde luego, jardunaldiarena, askotan egia da, enpresak esaten dutena da, jardunaldi murrizketarekin ere dirutza galtzen dela. Hori ez da horrela izan behar, ez? Azkenean,
Orduan, guk uste dugu, margena bat zegoela beste hitzarmen bat lortzeko. Pasok erratzen zuten, Frantzian adibidez, askoz gutxiagogatik, askoz gehiago mugitzen direla, ez? Soldata minimoa askoz altuagoa da, inflazioa ere askoz txikiagoa, eta ere egundoko protestak. Erran dut batzutan konparazioak ematen duela ere zer pentsatu eta kontu zibili behar dela, ez? Benefizioen eta margenen kontu horrekin. Iradi, hemen utziko dugu, bukatu baino lehen, galdetu nahi dizut bakarrik, orain zertan geratzen da akordioa, zen izango dire hurrengo pausuak, nola gelditzen da panorama? Bai, hor guk lehen esan dut, ez? Azkenengo hilabeteetan, hainbat kontzentrazio egin izan ditugula, beste gai batzuen inguruan, edo subrogazioaren inguruan, hori ere ez da tratatu hitzarmenean, orduan, bihar badaukagu beste kontzentrazio bat parlamentuaren aurrean, bizkate salatzeko, ela bezala, salatzeko akordio hau eta ez dela nahikoa eta abar, eta nik uste dut hurrengoa tokatzen dena da ja, pixkat, beraiek egitea, komisioen sujetek eta patronalek, egitea akordioa, testua osatzea, eta besterik gabe publikatzea, ez? Eta, hurrengo 2026an amaitzen da berez hitzarmen hau, eta ikusiko gara berriro. Baina pixkat hori da geratzen dena, eta batez ere gure aldetik, enpresetara joan eta jendea antolatzen saiatu euren baldintzak hobetzeko, ez? Mortxen, elak egiten duen borroka, kasu honetan, aipatzen genituen aldarri horietan, hobekuntzak izateko, elaren arabera, behintzat ez direlako aski lortu diren pauso txoiek, motz gelditzen direlako, eta badagolako azkenean nondik atera. Irati Bañuelo, erratek bezala, elako industria eta eraikuntzako Nafarroako arduraduna, mila esker handit, hartutako tartetxo horrengatik. Eskerrik asko zuei. Hauxen dena gaurkoz, asteazken honetan, magazinean, bihar ere urtzegunean, printzipioz, ez errez bada gertatzen, hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.